Azkeneko urtetan Gipuzkoan eduki dugun sensazioa izan da debate batzuk amaigabeak sortzen genituela, hor bazegoen izugarrizko leia neurrendi batean Ezker Abertzalean eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean eta gauzak usteldu egiten ziren debate amaigabe batean. Nik esango nuke legealdi honetan hainbat aspektu estrategikoetan urratsak egin ditugula oso garrantzitsuak, adibidez errepideen inguruan edo hondakinen kudeaketan inguruan edo urrats garrantzitsuak egin ditugun neurrian Gipuzkoak aurrera egin duela inongo zalantzarik ez daukat. Datuek garbi erakuste dute arlo ekonomikoan aurrera pauso importantea ematen ari direla Gipuzkoako enpresak, besteak beste esportazioetan, barne produktu gordinean datuak oso onak dira, baikorra dira, baina niretzako ikuspegi nagusia da enplegua eta hor langabezia Gipuzkoan beruntz doa, 110%-tik jaistea lortu dugu legealdi honetan, eta guretzako hori da datu nagusia, eta gure ustez behintzat etorkizunari begira zaindu beharrekoa. Guk legealdi hasieratik eman genion izugarrizko garrantzia arlo ekonomikoari, eta hor ekonomia suspertzeko plan bat egin dugu, urtero 50 milioi jarri ditugu, batik bat enpresen lehiakortasuna sustatzeko, hori izan da gure helburu nagusia, baina hortik haratago, ambizioz jokatzeko aukera daukagu eta obligazioa ere badaukagu. Guk azkenean lurralde bestela egin behar ditugun apustu ekonomiko guzti horietan erreferentziazko zentruak martxan jartzea niretzako ezinbestekoa da, eta izan litzeke osasunaren arloan, izan litzeke energiaren arloan, izan litzeke fabrikazio aurreratuaren inguruan, gastronomiaren inguruan edo kulturaren ikusentzunezkoen arloan, horietako bakoitzean erreferentziazko zentru bat edukitza Gipuzkoan ezinbestekoa da eragile guztiak kolaboratzeko. Izan litzeke administrazio publikoa, izan litzeke enpresa pribatua, industria edo izan litzeke baita ere ezagutzaren arloa, zentru teknologikoak eta unibertsitatea. Nik esango nuke guk egin dugula kudeaketa oso ordenatua, ez, planifikatua, egin genuen kudeaketa plan bat hasieran eta markatu genituen helburu nagusiak eta horiek gainera ebaluatzeko tresna jarri ditugu martxan, beraz hori ongi bideratu daukagu, baina hortik haratago niretzako gobernantza da, gobernantza eredu berriak martxan jartzea da erronka nagusia. Guk uste dugu jendearen gana, hiritarren gana gerturatzea dela giltzarria, eta hor badaukagu jendeak parte hartzeko, eta gero baita ere kudeak eta ikuspeditik Gipuzkoa antolatua inkorporatzeko beharra. Hor daukagun tresna nagusia etorkizuna eraikiz, Gipuzkoa gurengo 10 urtetan zer egin behar duen planteatzeko elkarrekin Gipuzkoako gizarte antolatuarekin hausnarketa bat egiteko eta neurri zehatzak aurrera ateratzeko hori da tresna nagusia guretzako. Niretzako hurrengo 2 urte hauek dira eskuartean ditugun erronka estrategiko nagusiak bultzatzeko urteak. Orain arte hasieran egin genituen eta markatu genituen helburu nagusiak kudeatzeko alegin izugarria egin dugu eta horiek bideratu dauzkagu eta erronka berriei aurre egiteko hor ezinbestekoa da zentruak martxan jartzea eta gure esfortzua bereziki horre egitea. Guk uste dugu Gipuzkoaren etorkizuna oraintxe daukagula jokoan, elkarrekin egin beharreko gizartearekin, baino ambizioz jokatzeko unea da. Guk nahi dugu izatea Gipuzkoa berdinagoa hemendik 2 urtetara orain dena baino. Berdintasuna bai genero ikuspegitik, bai hizkuntz ikuspegitik eta baita ere arlo sozialean, sozioekonomikoan. Guk nahi duguna da desberdintasun tasa horiek murriztea eta erronka importanteenetan gure lurraldeak kohesio ikuspegitik urrats importantea egitea. Zalantzarik gabe Gipuzkoan eredua daukagu. Eredu bat gauzak egiteko, eredu bat arlo publikoaren eta pribatuaren arteko elkarlan hori bultzatzeko. Ez dugu ahaztu behar, adibidez gizarte politiketan kanpotik ere gure kasua ezagutzen dutela eta ezagutu nahi dutela geroz eta gehiago, hor aitzindaria geralako, eta kolaborazio hori gauzak egiteko modu hori elkarrekin, modu estrukturatuan, modu antolatuan, guretzako behintzat etorkizunaren giltza